Bere garaian azaldu genuen ez dugula ezer esaterik zaintza partekatua adostua denean, horrelako erabaki adostu batek adierazten du zaintza mota aurrera emateko behar den osagai ezinbestekoa da. Bikotean edo bikoten arteko harreman egoki bat dagoela, naiz eta bikotea banandu, seme alaben interesa lehenetziz adostasunetara heltzeko gai direla. Arazoa gertatzen da, ondo dakizuenez, adostasunik ez dagoenean, eta hirugarren pertsona batek inposatu behar du zaintza mota hau. Gure ustez, zaintza mota bat esartzerakoan, zehaztasunez aztertu behar da kasu bakoitza eta azterketa horren ondorioz esarri ahalko da zein den egoera honen aurrean edo egoera bakoitzari dagokion zaintza eredu aproposa. Gure ustez, ezin da hirugarren pertsona batek edo ezin du hirugarren pertsona batek zaintza partekatua lehenetzi. Esan genuen eta berresten dugu oso garrantzitsua dela familia bakoitzaren abiapuntua zein den kontuan hartzea, eta une horretan ere ohartarazi genuen emakumeen kontrako indarkeria kasuak daudenean umeak babestu behar zirela, adingaben babesa lehenetzi behar zala eta ezin zala baimendu zaintza partekatua eredu bezala kasu hauetan.